Eskerrik asko zuri, Abel, eta orain liderrek aurkeztuko digu hirugarren hitzaldia, Iratzek esan bezala, lehenengo markoa eraikitzeko. Amaieran saiatuko gara 5-10 minututan da kasu ezen 2-3 ohar edo galdera iteko, ja 3 entzunda. Eta, bakarrik esan Eider pedagogian doktorea dela, pedagogia feministetan aditu, eta goi ikastegian ere irakaskuntza masterrean irakasle ari dela. Eta beste barik, zure da. Vale. Egunon, eskerrik asko danei ustaiak 6an honea etortzeatik. Hausnarketa hau partekatzea, espazio hau partekatzea. Bueno, esan inberdet, urduri nao, bale? Kokatzeko eta momentu baten trabatze aldi manaiz, ahotsak dardarrite baldin bait, urduri nao, jazta. Ez da ezer gertatzen, beti gertatzen zait, eta aurrea jarraitzet, baino, esan nahi nu. Ordun, kokatzen hasteko, nire helburua gaurko tartetxo hontan da aztertzia hezkuntza marko berria nola uztartzean pedagogia feministekin. Bai, ordun, ez digu demora ematen asko sakontzeko, baina bai ekarrikoet pedagogia feministen ezinbesteko elementuak zein dian, nola uztartzean, orain arte zelan indeun, guzti honen inguruan arituko naiz. Ordun, hasteko niretzako oso garrantzitsua da adieraztia hezkuntza fenomeno sozial eta politikoa dela. Nik uste hau, ideia hau atera da. Ideia hau ja Aitor Bengoetxeak sarrera indunen ekarri du, ez? UN-un kokatzea, herri mugimendutatik ateratako zerbait da, euskal kurrikuluma, esanet, hau eremu politiko da. Hemen danok, ikuspegi politiko baten bueltan gaude hausnartzen, bai? Ordun, niretzako garrantzitsua da esatia, hezkuntza ez da neutrala. Bai, alde batetik soziala da, eta testu inguruakin lotura zuzena daka, horregatik aigea baita kompetentzia digitalez hitz egiten gaur egun, ze 2005 ez genuen hitz egiten, hau Iratzek esan du, eta beste alde batetik politikoa da, ikuspegi politiko zehatz batekitik eraikia dalako. Eta ikuspegi politikoak aldatzeanen, hezkuntzako ereduak ere aldatu iteia, eta Abelek esan du ez, abese gertatzean, gobernuakin eta horren arabera nola aldatzean legiak. Ordun, honen bueltan, nahi etortze zaiten galdera da. Hezkuntza fenomeno sozial eta politikoa baldima da zertako ezin nahi du. Eta bi erantzun daude. Edo dakaun gizartia errefortzatzeko, indartzeko, edo eraldaketa sozialerako. Orduan, nik ulertzet hezkuntza dela dakaun baliabide garrantzitsuena justizia sozialean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko. Karo, eta justizia sozialian pentsatzetenen, niretzako ezinbestekoa da feminismoak ekarritako ekarpenak, hausnarketak, bide berrik, bide zaharrak esan nahi feminismoa oso bide luzia daka, baina ekarritako teoriak praktika guzti hauek txertatzia, eta hortik pedagogia feministen beharra euskal kurrikuluman barruan baita. Orduan, guzti hau kokatuta niretzako garrantzitsua da markuan sartu aurretik ulertzia zein da gaur egun dakaun testu ingurua. Bai, ze testu ingurua ere ez da neutrala, ez gia zerot ikasten, ez da txurila, hemen urte piloa daramatzakigu, esan dizuet, urduri nao, ezkietza lantzen guaz urte pilo bat. Feminista pilo bat gaude hezkuntza eremuan, bai hezkuntza formalen, bai hezkuntza ez formalen, eta bide desberdinetatik ezkietza lantzen junda. Oain dala 8 urte Eusko Jaurlaritzak aterasun lehenengo ezkietza plana, eta horrek egitura bat eman digu baitare ikastetxe barrutan ezkietza lantzeko. Nik ustet aurrerapen haundik indiala. Esan nahiet, bai mugimendu feministak gizarte mailan, bai ezkietza eskola barruan, hezkuntza arloan, inditu aurrera pauso asko. Eta aurrera pauso hoiei esker, gaude gaur egun eta hemen pedagogia feministei buruz hitz egiten. Baino, aldi beren, dakau testu inguru bat, esango nuke zaila dela. Oain ikusten nahi gea, derrepente edo azkenengo pare bat urtetan, jarrera erreakzionarioak. Jarrera erreakzionarioak hezkuntza munduan gauden askoei arduratze gaitunak. Mutil gazten aldetik esateue jende askok, eta nik bai uste mutil gazte batzuen aldetik jarrera hauek daudela, baino irakasle batzuen aldetik ere. Eta hau ere onartu inber dugu. Ordun,
Honen bueltan arduratuta geundenez, jende asko, eskiletzan bueltan lanian genden edo gauden eragile eta norbanako batzuk bildu ginen, jarrera hauei buelta bat emateko, pentsatzeko elkarrekin, ze gertatzen nahi da, zergatik gertatzen nahi da, nola dakau honei aurre egitea, ez? Eta, asteburu baten bildu ginen, eta asteburu hortan bueltak egon ginen, eta arrazoietan ikusi genitun arrazoi anitzak daudela. Eta arrazoi anitz hauek gaina dimentsio desberdinai erantzuteiela. Hau da, alde batetik badaude, makrogo izendatu ditzazkegun dimentsio batzuk, eta egoera soziopolitikoakin lotura dekenak, eta talde politiko batzukin, ideologia batzukin lotura dekenak, baino, gero beste arrazoi batzuk badaude lotura dekenak gure esku hartze zuzenekin. Hau da, nola aplikatu dugu eskidetza eskoletan. Orduan, ze gertatzea, ikusi genuen edo partekatze genuen ideiatako bat, izan da, lanketa askotan oso puntuala izan dela. Esan nahi, martxoak 8 dator, guazen martxoak 8 antolatza eta guazen dana morez jantzitzea. Azarako 25 dator, guazen indarkeria matxistata zitzaitea, maiatzak 17 LGTB-fobia, ja. Baina horrekin, ite deuna da, gai hauek salbuespen moduan tratatu. Eta erdigunean dagoen araua, ez du bere lekutik moitzen. Orduan, nik iteten irakurketa, bai da lanketa puntualak, ez duela lagundu, momentu hontan, eraldaketa bat ematea. Bai uste, bere garaian oso baliagarrik izan ziala gai hauek mai gainen jartzeko, eta aitortza hoitia garrantzitsua da, baina mai gainen ja badaude. Orduan, puntualitateak ez digu laguntzen. Hori batetik, gero beste alde batetik, konturatu geana da, lanketa puntualak eta epe motzeko lanketak eramate gaitula diskurtsoa lantzea. Hau da, psikologia sozialetik, eskuartze psikosozialetan 3 maila bereiztea. Diala, kognitiboa edo arrazionala, emozionala eta jokabidezkoa. Bai? Aldaketak ematia maila arrazionalen, gure sinismenetan aldaketak ematia, ez du esan nahi gure jokabidek aldatuko janek. Eta adibide bat ekartzet. Euskera jakitiak ez du esan nahi euskera zitzeingo deunik. Bai? Hor beste elementu batzuk daudelako, eta elementu emozionalak dira. Nik lotza sentitze baldin badet euskera zitzeitakoan. Gutxietxia sentitze baldin manaiz. Esan nahi, hor daude emozio batzuk lotura dekenak jokabidiekin. Orduan, ezagutzak lantzia, arrazionalitatea lantzia, sinismenak lantzia, ez da nahikoa. Ze gertatzea, dazkaun baliabidekin horrea iritsi gea. Orduan, gaur egun dakaun errealitatea zein da? Sartze gehala 3. DBH-ko gela baten, eta igual, dazkau, taldetxo bat, hitzeiten, patriarkatuari buruz, ematen kriston diskursua, baina gero bere jokabidek matxistak izaten jarraitzu. Zergatik, ez deulako maila emozionalen lanketa sakon batin, maila arrazionalen gelditu gehalako. Nik uste eta hau, ez dakit, gizarte mailan ere hau gertatu dela, esan nahet, eskidetza eta berdintasuna eta feminismoan inguruko diskurtso partekatu nahiko orokortu bat dakaula. Esango nukenik, gure testu inguruan, baino gero, gure jarrerak ez di aldatu. Nik egia esan da, gaur goizen pentsaudet, ikusi zaitueten endano izartzen pentsaudet, ez dakite hona izen espazio baten, hainbeste gizon zeudenak. Osa, sexualitate gaiak eta feminismo gaiak ekartzeitut, eta gizonen presentzia oso txikila da. Oso txikila. Bai? Orduan, benetan gero, ereduak, jarrerak, harremanak ez di aldatu. Eta ez di aldatu, gizarte mailan ere diskurtso aldaketa bat indeulako, baina gure joerak ez ditugu aldatu. Orduan hau, hezkuntza eremura eramaten egia. Eta gero, hezkuntza komunitatea. Bale, aitortze baldin badeu, gizarte matxista baten bizi gehala, eta hau, arazo sozial eta egituraskua dala, ezin dugu utzi danan eraben esku. Eta hau da iten egeana. Eskidetza programa bat, eskidetza plan bat jartze dugu martxan, eta ikuste dugu nerabien ikuspegitik, ez? Behaiek, eta nola harremantzeian, eta eremu digitala, virtuala, eta horrek guri sortzaizkigun bildurrak, eta guzti hori. Eta irakaslentzako ordu terdiko saio bat. Eta ia, irakaslek sartzeaenen ikasgeleta gure gorputzekin sartzea. Eta gure gorputzekin sartziak esan nahi duna da. Eredu bat ekartze deula.
komunikatzeko modu bat ekartze dugula, hizkuntza bat ekartze dugula, privilegiatze ditugula jokabide batzuk bai eta bestek ez, edo segun ze identitate generotan privilegiatze ditugu. Ordun, garrantzitsua da ulertzia egiturazko arazo batetaz aibaldin bagea hitz egiten, inplikatuak egon berdeula hezkuntza komunitate osua. Eta noski haurrak, nerabek eta gaztek erdigunen jarri berditugula. Baina hemen gaude baita helduak, ez? Eraldaketarako lanketa bat iteko. Bestela, pixudana behaien usten aigea. Eta gaina ez geha aie referentzialtasun egoki bat ematen. Ordun, hau da, pixkat, momentuan dakaun testu inguruan analizi mugatu bat. Vale? Analizi asko sakonagoa da, baina bueno, testu inguru hontan, de repente, dator Marko Berrilla. Tatxan! Eta Marko Berrillak zekartzu. Vale, oain jungo naiz Marko Berrilla aztertzea, baino, aztertu aurretik nahi detena da, definitu zer dian pedagogia feministak edo ezinbesteko, pedagogia feministak bere osotasunen baino ezinbesteko elementuak, bai. Zergatik, nik formazio asko emateitut gai honen inguruan eskidetza pedagogia feministak guzti hau, eta konturatzen naizena da, bakoitzak eskidetza hitza edo pedagogia feminista hitza buruan dakaunen, dazkaun ideiak oso desberdina diala. Ordun, garrantzitsua iruditzen zait baita bateratzia zer da zaian hitzaiten pedagogia feministetaz hitzaiten aigeanen. Pedagogia feministak azkenian dira pedagogia kritiko bat, bai? Oinarritzat, bere kritika egiteko oinarritzat hartzeitula feminismoak ekarritako teoria eta praktika desberdinak. Ordun, hau kontutan eukita, zein dira ezinbesteko elementuak bat, eredu bitarretik at dauden identitateak aitortzen ditu. Horrek zesan nahi du. Eskidetzakin, lanketan hasi ginanen, orain dela 30 urte, hemen helburua zen gizon eta emakumeen arteko berdintasuna sustatzia, bai? Eta gizon eta emakume hoien iruditegi kolektiboa zen emakume bat, emakumean identitatea sekana, aluduna, heterosexuala eta genero adierazpen femeninoa. Gizona, gizonezko identitatea heterosexuala sakilduna eta genero identitate, genero adierazpen maskulinoa. Zer gertatzea? Denborakin, hausnarketekin, errealitatekin, kritikekin, bide bat iten jungea eta ikusi dugu bi identitate hauek ez duela errealitate osua jasotzen. Mundu guztiak ez ditu bi eredu hauek betetzen. Ordun, pedagogia feministak ekartzeuna da bi eredu hauetatik at dauden gorputz orok aitortzia eta bisibilizatzia. Ikustia, gure geletan daudela sakildun neska bisexual maskulinoak, daudela sakildun mutil heterosexual femeninoak, daudela neska heterosexual aludun femeninak, esan nahi, abaniko osoa dakau, bai, ordun, garrantzitsua da abaniko oso hori ikustia eta aitortzia, pedagogia feministetatik. Hori lehenengo elementu garrantzitsu bezala. Bigarren elementua, intersekzionalitatea. Zertaz hitzaiteu intersekzionalitatea zitzaitean. Intersekzionalitateak ekartzeuna da ulertzia zapalkuntza ardatz desberdinak uztartzaiala gorputzetan. Bai, hau oso abstraktua da, bale? Bale, adibide bat jartzeko. Lehengo hilabetean, egon itzan eskuartze bat iten erabiekin, eta indarkeria matxistata zitzaiten eginan, bai? Eta helburua zen identifikatzia behaiek egunerokotasunean bizi dituen indarkeria matxista egoera desberdinak. Eta talde hortan, zeuden neska heterosexualak, bisexualak, neska txurik, neska beltzak, bale. Ordun, hau dana, aiginanen identifikatzen, behaiek identifikatzen zuen espazio publikoa, hau da, kalia, indarkeria matxistaz betetako espazio bat bezala. Hau da, kalia, gaztientzako, eta neska gaztientzako bereziki ez da espazio seguru bat, bai? Eta neska batek kontatzezun nola egun baten beha kaletik antzi joan, bakarrik, eta errepente, kotxe bat, kamiluan kotxe bat gelditu zitzaion aldamenen, atea zuen gorputza 4 tipok kotxetik eta zizian neska honei buiaka. Guapa, tia buena, ven con nosotros, gazteleraz. Ven con nosotros, papa, bai? Jasarpen egoera bat. Bale, neska honek hau adierazizun eta jarraian aldamenen zeon neskak
beltza izan da adierazizun, nei berdina pasau zitzaian, baino nei gehitu zian puta negra. Ordun, intersekzionalitateak hauek hartzeuen. Esan nahi, da jasarpen sexual bat kalen, baino neska txuringan ondorio badaka edo forma bataka, eta neska beltzengan beste forma bat hartzu. Bai? Intersekzionalitateak hau da ekartzeuna, ikustia zapalkuntza desberdinak juteiala ustartzen, eta ordun zapalkuntzak beak forma desberdinak hartzeitula. Bale, zaintza eta espazio seguruak ezinbesteko baldintzatzat ulertzen ditu. Ni baldima naiz, neska lesbiana bat, eta nire testuingurua oso homofoboa baldima da, eskolan, niretzako ikastia oso zaila da. Zekela juten naizen bakoitzen dakatena da bildurra. Eta nahi etena da nire burua babestu. Ordun, ezinbestekoa da, gero, aipatzaitugun kompetentzia guzti hauek garatu ahal izateko espazio seguruak eraikitzea. Eta espazio seguruak esatetenen, da espazio segurua ikasgelan, espazio segurua patioan, espazio segurua komunetan, eta espazio segura espazio virtualetan ere. Ze hori ere gure ardura da, bai? Ein baten behintzat. Eta aurretik aipatzen una, baina ulertu pedagogia feministen helburu nagusia gizarte eraldaketa dela. Ez guzti honek lotura daka justizia sozialean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko nahiakin. Ordun, nola uztartzea, pedagogia feministak nola uztartzea hezkuntza marko berrin? Bueno, hain bueno, eta gero baina, bale? Ordun, eskietza, hezkuntza marko berriak eskietza ezartzeu zehar lerro moduan. Honek izan nahi du, kurrikulumen txertatzeala. Eta ordun, eskietza presente daola printzipio pedagogikotan, helburuetan, kompetentzietan, baliabidetan, danetan presente hon berdu. Hau ezartzeu, bai? Eta gaina, ikuspegia, eta hau da nahi harritu itena eta postu itena pertsonalki da, ikuspegia eredu bitarretik aratago dijoa. Eta irakurtza izue zenioen dik, sinestu gabe nago, eskietza funtseskoa da pertsonei sexuaren, sexu orientazioaren, identitatearen edo genero adierazpenaren araberako estereotipoetatik eta roletatik kanpo garatzen laguntzeko. Hau da, leheno aipatutako emakume gizon eredu hoiek gainditzeitu. Eta ikusteitu pedagogia feministak ekartzen elementu garrantzitsu hau, ikustia, identitate eta errealitatean hitz hauek, hau da ekartzeuna. Hau, aprobetxatu inberdeu, ze ez dakigu zer gertatuko. Bale, hau batetik, bestetik, beste zapalkuntzak kontuan ditu, arrazakeria, kapazitismoa, ez ditu hola aipatzen, Baina, bai aitortza bat, bai esateu, hori gaitasunetan oinarritutako, edo anistasun funtzionaletan oinarritutako jasarpenen kontrako jarrera bat bultzatu berdala, arrazakerian kontrako jarrera bat bultzatu berdala. Orduan, badao aitortza implizitu bat, esaten zapalkuntza eta indarkeria, egiturazko indarkeria gehiago daudela, ez generoan oinarritutakoa bakarrik, baizik eta beste ardatz batzutan oinarritutakoak. Gero, zaintza aipatzeu. Esateuna da aurre eta gazteen ongizate emozionala eta zaintzari lehentasuna eman bertzaiola. Eta beste momentu baten, inkluso adierazteu hezkuntza komunitatean zaintza garrantzitsua dela. Orduan, beste gauza bada, hau nola gauzatzean. Baina aipatzeu, derrepente zaintza legian barruan dau. Bai? Eta metodologian aldaketak eta hemen ikastegoerak dazkau, baino interdisciplinaritatearen hauzi hau dakau, ez? Niretzako dela, bueno, ja beste kokatzeko modu bada. Osea, eragitaigu irakasteko moduan eredu bezala. Beste irakaslekin elkarlanen adostu berditugun markoak. Eta horrek ja irakasteko moduan eragina daka, eredu moduan eragina daka ikaslekiko. Baina... Bale, zemuz noa denboraz? Baina, aipatzeitu beste zapalkuntza zeharlerro batzuk, baino ez daka kontutan intersekzionalitatea. Hau da, ulertzaitu zapalkuntzak modu aislatuan. Eta hau, akats bada. Bai. Adibide bat ekartzei zuen, iguatzen naiz ikastetxe baten, sexu heziketa lantzen, derrepente gelan nekan
pertsona bat, mutil transexual bat, arrazializatua eta anistasun funtzionalakin. Bale, bai, osea, ez zait askotan gertatu, baina hau ematea, eta gero zeharlerro desberdina jute baldin bagea uztartzen gaina, anistasuna errealitate bat dela etengabe. Hau oso ikusgarria izan zen, ez? Baina, esan nahet, garrantzitsua da ulertzia, ezin ditugula esku hartzekin pentsatzen, anistasun funtzionala landuko du, ja, baina eske transexuala da, ere. Landuko dugu arrazakeria, ja, baina eske anistasun funtzionala daka, ere. Orduan, pentsatu berdeu uztarketa hauetan eta artikulazio hauetan. Hori batetik, bestalde batetik, eskietza zeharlerro, ja, baina ze baliabidekin. Eta honekin esan nahi detena da, leheno aipatu dut, Eusko Jaurlaritzak bi eskietza plana atera ditu, bigarren eskietza plana oain bukatza, 2023 arte zan. Alde batetik, badakigu ebalaketa bat iten nahi dela, baina ebalaketa buruz ez dakigu zer, ez da publikatu. Orduan, ezin deu jakin orain arteko lanak zein dargune dezkan, ze aulgune dezkan, ze bide jarraitu berdeun, ze gai, ez dakigu ezer, dakiguna da zerbait indala. Baina balorazioikan ez tekau. Beste alde batetik, eskidetza plana 2023an hori bukatzea, hirugarren eskidetza planik ez dakau. Orduan ja, eskidetza zeharlerro, nola. Bai. Gainea, oain arte, urtero, ateratze zituen deialdi bat, hezkuntza sailak ateratzen zuen deialdi bat, eskietza proiektuak aurkeztu ahal izateko eta hautatuei emate zitzaion diru laguntza bat, ordu poltsa bat, badakigu ez dela nahikoa, badakigu, baina eske kendu indue. Aurten ez da atera, kendu indue, ez dakigu datorren urten aterakoan, ez? Baina momentuz ez dakau. Orduan, kokapen aldetik, uste dala lege bat, aukera asko emateituna pedagogia feministak aplikatu alizateko, gure eskoletara eraman alizateko, baina gero baliabidek ez ditu eskaintzen. Eta honekin lotuta, esateu bultzatuko la ikastetxeen autonomia. Hasiera baten nahi oso aldekoa naiz. Baina, karo, zesan nahi du ikastetxeen autonomia bultzatzia pedagogia feministei edo eskidetzei dagokionez? Ez? Zebain arte, legiak behartzezun eskola guztik eskietza plan bat eukitzea. Baina badakigu eskola asko kestekela. Eta ez da ezer gertatu. Orduan, autonomia bultzatze deu eta zeleku emate zaio eskietzai. Badakigu ikastetxe batzuk daudela, kriston ibilbidea induenak. Dezkela, egiturak irakasleen arten, egiturak familien arten, eskietza batzordek ikasleen arten, lanketa bat induela, norabide bat hartu duela ikastetxe bezala. Baina beste batzuk ez dia hasi. Orduan, hemen ze. Eta irakasleen formazioa, eta leno aipatzen genuen ikuspegi kritiko hortatik, ez? Legiak baitare ekartzena da irakasleen formazioa garrantzitsua izango dela, batez ere, genero gaiei dagokionez, arrazakeria, hau da, zapalkuntza ardatzei dagokionez. Nola? Honekin esan nahet, hau orain arte ere teorikoki itea. Osa, formazioa eskaintzea, oain, urtean ordu terdi, 3 ordu, 5 ordu, eta ja. Eta hemen egiturazko arazo batak hau baita. Esan nahet, eskietza planak aplikatzia eskatze zaigu, zehar lerro bihurtzea, ja. Baina oinarrizko formaziotan eta oinarrizko ikasketetan eskietza ez dago. Gu haintxe masterren hausnarketa bat iten aigea, eta helburua da, eta ibilbide bat hasten aigea, eskietza bigarren hezkuntzako masterren barruan sartzeko, eta lanketa hau iteko. Baina hasiera baten irakasle izateak ez du esan nahi eskietza eta pedagogia feministetan formazio sakon bata honik. Baina gero bai eskatzea hau aplikatzia. Orduan, bueno, guzti honekin eskatzen zaiguna da ikasleek oinarrizko irakaskuntza amaieran irtera profil bat betetzia. Nola funtsezko konpetentzien bitartez. Orduan, hau ja, aipatu da, bai Abelek aipatu du, Iratzek aipatu ditu funtsezko kompetentziak. Ez ditut banak aipatuko. Ekarri nahi egitena da pedagogia feministen begirada. Eta horrekin zezan nahi, askotan edo, eskidetza gaiei dagokionez eta pedagogia gaiei dagokionez, ulertze deu, kompetentziak sartu berdiala kompetentzi zehatz batetan, orokorrean herritartasunerako kompetentzietan,
Eta nire ikuspegia da, ezetz. Hau da, begirada hau egon berdu etengabe. Hizkuntza komunikaziorako kompetentzia lanizduna. Hemen, generoa eta hizkuntzan arteko harremanak ulertu inber ditugu. Bestela hau ez da beteko, eske ez da erreala. Hemen badakigu adibidez, euskeran erabileran, batez ere gaztien arten, feminizatzen nahi dara. Ez, azkeneko urteetan datuak esateuena eta ikerketak esateuena, hau da. Bale, ze gertatzea gizontasuna eta euskeran arten? Ze botere burruka da hor? Ba, hau ez badeu kontutan eukitzen, hizkuntza komunikaziorako kompetentziak lantzia ez da erreala izango. Edo landukoia ikasle batzukin, eta bestekin ez hainbeste. Edo aipatu du, Iriatxek aipatu du, ez? Matematikarako kompetentzia, zientzia, guzti hau, eta gaina garrantzia emate zaiola, bez? Bueno, honek ere, ez? Bale, karo, hemen, garrantzia emate baldin bazaio, ulertu berdeu generoak zeharoko eragina dakala, kompetentzia hontan. Osa, guain arte baldin bagaude, emakume zientzilarien eguna adierazten martxoak 8 dator, eta emakume zientzilarien erreferentzialtasuna, ez dakizen lantzen nahi baldin bagea, da arrakala bat da olako. Eta ikuste deulako zientzia eremu maskulinizatu bat izan dela. Ordun, maskulinitate horrekin identifikatze ez gean pertsonak, ez de gure burua hor ikusten da, ez gea sentitzen hainbeste abileziekin. Ordun, ekarri nahietena da, hori, ikustia begirada hau etengabe ekarri berdeula kompetentzia guztiak lantzeko orduan, ze bestela, ez ditugu landuko. Landuko ditugu indartzen dazkaun genero botere harremanak, bai? Eta gero kompetentzia digitaletan, bueno, eske, ez da nahi sartu baino sartzen gonez. Aipamen txiki bat bakarri, kompetentzia digitalak lantzia supergarrantzitsua da gaur egun eta gehiago gaztiekin. Baina begira da hau ekarri berdeu baita. Osa, alde batetik, zer referentzialtasun dakau genero identitate anitzei buruzkoa mundu virtualean. Ze harreman eraikitzea, nola ematea indarkeria matxista mundu virtualean. Hau danak loturak daka kompetentzia digitalen etikakin guztionekin, eta begira da hau ere ekarri berdeu. Eta, bai, porque, eske atera papel gorrilla, ja. Hori ja, bale, barkatu. Orduan, ja, azkeneko diapositiba da. Erronkak, ze erronkak dazkau, alde batetik prozesuak abiatu leno esan deuna, eskuartze puntualekin ez deu eraldaketa lortuko. Orduan, prozesuak ezinbestekoa da, prozesu bitartez emateia benetazko eraldaketak. De repente ez dia ematen, eta hori, hausnarketa bat ite baldin badeu gure bizitzei buruz, eta gure bizitzetan emandian eraldaketei buruz ikusiko deu prozesu bat daola horratzen. Orduan, ikuspegi hori euki berdeu. Gero, bueno, ez dakit aukera da, no ez? Baina nik bota ingoet, nik ez dakat arazoikan hau partekatzeko, ze ikusiet norbaitola argazkik ateratzen. Bale, bestalde batetik, jarrera eta emozioetan eragin. Leheno aipatu deuna, diskurtsoetan eragin deu. Beste leku batetik eragiten hasi berdeu, tripetatik eragiten hasi berdeu. Tripetak ez baldin baitugu aldatzen, ez dugu errealitatea aldatuko. Irakasleen formazioa sakondu pedagogia feministei dagokionez. Formazioa, baina formazioa sakona. Ez formazioa ordu terdiko sentsibilizazio saio bat. Sentsibilizatuta gaude, ja, aspaldi. Eta, karo, eske gero jasotze deuna da, olako lanetan gaudena jasotze deuna da. Eske aspertuta gaude, eske beti berdina da, eta egila da. Ez, gaude, osea, nire automatia da gaudela puntu baten aurreratu ezinikan, eta hori da ez deulako sakontzen. Demora guztien gaudelako sentsibilizazio puntu hortan. Arrazionalitatean, diskurtsoan, orduan, emozioetan eta sakontasunez eta prozesuzko ikuspegi batetik inberdeulan. Gatazken kudearako trebetasunak. Gatazkak datozti. Esan eta hau Iriatxek aipatu du interdisciplinartekotasuna. Irakasle desberdinek bateratu berdeu, pentsatu berdeu elkarrekin, adostu berditugu helburuak, moduak, gatazkak. Vale? Eta gatazkak pedagogia feministetatik aukera bezala ulertzeia. Bai? Krisi moduan, baino baitare azteko egoera bezala, baina orokorrian eta gure gizartean ez ditugu hola bizi. Orduan, garrantzitsua da gatazken kudeaketarako trebetasunak lantzia. Eskola espazio seguru bihurtu, lehen ere aipatu dut, segurtasuna ezinbestekoa da eta zaintza ezinbestekoa da.
ikaskuntza prozesu esanguratsuak eman ahal izateko eta espazio guztietan, virtualetan ere bai, eta hezkuntza komunitate osoaren inplikazioa. Leno aipatutakoa. Ulertze baldin badeu, hau egiturako arazo badala, egiturazko erantzun bat eman berdeu. Ezin dugu esan ikasliekin 2 orduko saio bat edo 6 orduko programa bat, eta ja, inplikatu berdeu komunitate osoak. Eta honekin bukatzet.